Asanblada feministak abiaraziko ditu aurtengo San Juan jaiak. Ez da faltako txaranga, bertsolari edo txistulari bandaren emanaldirik. Dantzaldi edo kontzertuei dagokienez, Gabezin, Isidro Larrañaga akordeoilaria, Nogen, Bendeta edo Joselu Anaiak, eta baita noski udal musika bandaren emanaldia. Aurten izango dira, azken San Juanak udal txistulari bandaren zuzendari gisa arituko dana. Ia mende erdia egindu lanean Iñakik Tolosan. Aurren hiria egitasmotikan eratorritako San Juan zu txikia eta Zumardi handiko ikuskizunak jarraipena izango du aurten 3. Horretaz gain, behantatuz nazioarteko arte jaialdiak ere, bere 7. edizioa izango du, eta aurren pare, helduak ere izango dute bere eguna, estreinekotz, ekainaren 22an ospatuko da. Eta urtez urte markak hausten dabilena da kuadrilen eguna. Ordu gutxitan agortu dira urten bazkarirako txartelak. San Juan eguna handia Tolosan. Tolosar askok eta askok parte hartzen dute eskopetero, gordon dantzari bezala, eta baita ere beste hainbat ekitalditan. Aurten aterako dira 16 konpainia. Aurtengo txupinazo hori izan deila erakusle bat bakarrik, eta jarraitu behar dugu denbora luzeko borroka izango da, asko daukagu egiteko eta asko daukagu aportatzeko. Aprobetxatu nahi nuen momentu hau, pixka bat gogora ekartzeko, badala garaie ez dala ulertzeko, errespetuan, erasori gabeko gizarte bat, jendarte bat behar dugula. Egun gogorra izaten da, San Juan eguna. Garaiz hasita, 8:30 hasita, 12 orduko ekitaldia edo eguna izaten da, 8:30 bueltan hor etortzen gea, Zumarditik. San Juan eguna izaten da urte guztieko gogorrena, baina baita ederrena. Saiatzea ondo pasatzen. Oso luzea izatea, ze gure txistularik azten gehiago izeko 7. Otea zinegotzien atxea, hori deia itea. Eta gero, diana, musika bandakin batera rekotza dugu. Eta gero, egun guztia, udaretxekin laguntzea, bai meseta ematea, mesetetik buelta, eskopeteruakin. Tolosan daen 3 elkartek, Iturriza, Arizpe eta Beti Gazteak. Eta antolatu dugu, lehenengo aldiz, helduen eguna. San Juanetako festatan, finkatzea, festa hau, urtero egitea. Bazkariako, momentu honetan, 100 piko persona bazkau. Komentatu bai, gaia urtero aldatzen dela, eta urten triguak dela, urtengo gaia. Eta, karteleiak eta bate baita indeu, kalen ikusi ditzazkezue kartelak. Irabazlea Ainhoa Lopez izan da. Eta egitaragua betikoa, 11etan jolasak edo jokuak hasiko dira, 12etan txupinazia izango da, Plaza Berrin, ordu 2etan bazkaria hasiko Euskal Herri plazan, urtero bezala, 4etan iratzar romeria edukiko dugu, 6etan larrain dantza beti bezala, dantzari amorratuntzat, 6:30 Mulambo taldea hasiko da kalezkale kale jiran, 8etan hasiko da burrumba elektrotxaranga baita kale jiran, buelta emanez Aldezarrai. Eta azkenik, esan bezala, gauen 11etan Gabezin taldea baita Plaza Berrin. Berezitasun bat nahiko gendukela, brigadak antolatu nahi izan diteula. Jendeai etxea laguntzeko. Norbaitek nahiko balu informazio gehiago jaso edo parte hartu brigada hauetan edo bolondrez bezala azaldu, kuadrilaguneko Facebookean mezu bat bialdu dezake edo tolosako kuadrilaeguna.comera korreo bat bialdu. Aurten ustet 3 gehala kapitainak emakumek. Jende pilo bat daukegu aurten, kalkulatuta daukagu gutxi gora bera 1500 eskopetari izatea, 800 bat eskopeta izango ge, eta urtero bezala guk 25 urte hurrena ospatuko dugu eta ekitaldi berezi bat ingo dugu 7:30, baina hoi. Nahiko genduke parte hartzea handia izateaz gain berdinzaleak ere izatea. Indarkeria matxistarik gabeko herri baten alde gida kaleratu da aurten egitarauarekin batera, baita ere. Banatuko dira puntu lilak eta Tolosak ezetz kartelak, baita ere Tolosak ezetz txapak eta joka sano pegatinak. Eta bakarrik gelditzen da opatzea San Juan jai zoriontsuak